Bateko balorazioan ere oso positiboa. Honek erakutsi digu gauzak beste modu baten egiteko erak badaudela, tradiziotik, esaldi badago, tradizioa traizionatu egin behar dela batzutan aurrera egiteko, ikusi ditugu abantaila handiak, ikusi ditugu ere gai txiki batzuk igual hobetu beharrekoak, zesan ipez, beldurra geneukan, ea gai izango ginen den hau egiteko, baina bai guk eta bai bazkideak, nik esango nuke konektatu direla, lortu dugu bazkideak desente konektatzea, ohiko batzar orokor baten baino pertsona gehiagok parte hartu dute prozesu honetan, beraz, solan bateko balorazioa nire aldetik oso positiboa. Esan beharra dago, azterketa pixkat sakonagoa egin beharko dugula, benetan ikusteko zea, konpartitu beharko dugu bazkideekin ere euran inpresioa, nahiz eta egin ditugu inkista txiki batzuk hitzaldietan non esan diguten konektatu direnak gustora zeudela, baina lortu beharko dugu konektatzen ez diren hoiek konektatzea. Baina asko daude ez direla konektatzen ez virtualean eta ez realean ere, beraz, hor beste balorazioa, beste zerbatzuk. Baina niretzako esperientzia oso interesgarria, aukera asko zabalduko diguna, eta derrigortuta eta hori egin beharko genuke gainera, gure esperientzia hau erabili, non arazo batetik aukera bat sortu. Ni pozik nago. Nik uste dut egoera honetan aukidogun tresnarik egokixena izan dela, eta behintzat, pentsatu dugula ze beste bide ditugun eta bide berri horietan sakondu dugula. Segurazki ikasteko etorri jaku ondo, badaukagula zer ikasi, segurazki hauenen aurretik agian guretzat euki beharko dituzken tresna batzuk, oin derrigorrian hartu behar izan ditugu, eta behintzat horietatik ikasi, ikusi ze traba izan ditugun, eta niretzako interesgarriena izango zen guzti honetatik ikaspenak ataratzea eta etorkizunean derrigorrez izan barik ikustea ea zelan txertatu ditzazkegun gure ohiko moldeak eta berriak kombinatzeko aukera.